Erraza suertatzen ari gaurko partiduan. Horra txeen aldean, entzun duen bideo horretan garbi esaten zuen berak, ez asko ikasten nahi dela. Eta arrazoia da, bat entrenamentoan ikasten dena eta entrenatzaileak esaten diona, eta bestea da partiduetan ikasten ari dena. Igorra naiz. Maila honetan, benetan gogorra da, gauza gondoin behar dira, gazte batentzako, dano batetik eta datorren gazte batentzako ez da arresa hori dena, eta iruditzen zait demoraldi ona. Partidu dena jokatzen eta berak esan duena, ikasten, hori garrantzitsua da, ikasten egote hori, Ez da, asko ez dut esaten, asko gutxi jokatzen dut eta gaizki jokatzen dut, ondo jokatzen dut. Eta hemen, batez ere, adin horretan ikasi egin behar da. Eta ikastego garaian dago. Eta azken jokaldian, Lemoaren azken eraso horretan berriro gertatu da. Baloi luzea falta atera, Markel Roblesek buruz ikutu du atzeraka, baina ez da inor iritsi. Rebolloren Leian Kerorekin, Castellano gurutzatu da, Rebolloren falta. Min hartu du gainera Castellanok. Castellano lan hona egiten du. Baloiarekin da arazo batzuk izaten ditu, baina bestela atzelari laguntzen die. Bai, zelaia nola betetzen duen alde batera eta bestera utxuna ikusten duen lekura nola iristen den beti. Korrido asko dauka. Eta Sola jaunak aurki egingo duen aldaketa. Gorka Brit izango da zela iratuko dena. Orbegozo. Landeirak atzera. Oterbin. Romoren bila. Honen diro eta galdu egin du baloia, Alamo erdira egin du. Robokatzera, Landeira juri du ezkerrean, Alegreri eman dio. Laguntza ona, Praizek. Bai. Erdira egin du Alegre, jaurtik eta kanpora. Baina bintzat, saiatu da erdira egin, leku ona aurkitu eta jaurtik eta txalo beraren zan, nahiz eta jaurtik eta oso urrutira joan. Hortxe aldaketa. Romo. Laxe da bai, Eneko Romo utziko du zelaia, Goikotxeari eman dio kapitainaren insignia edo adierazgarri hori, eta berdeguneratuko dena Gorka Brit izango da. Pasa den astean Mendizorrotzan Kopetillun amaitu zuen partida, ideiarik gabe, iparra erabat galduta, ikusiko dugu geratzen diren minutuetan gaurko honetan zer ematen dion galdu xamar dabilen Real Unioni. Eta berehala, Juanan, gora, referentzi bezala kokatu da Brit aurrelari eta Goikotxe atzera. Bitartean berruet ikusi dugu hor, Alamori ditu eta esplikazio batzuk ematen, Oterminora joan den, buruz atera du azkenean Zarauztarrak, orain atzera korrika atera, azkar atera dute Bizkaitarrek, Rebollo, ondo Castellano, Roblesek ezkerrera, Izeta, arean sartu da, Cruzek moztu dio bidea. Baloia Igorrentzat. Galdu egin du, Castellanok berreskuratu du, Alamori mandio ez da iritsi, Solaunek gora, jokoz kanpo zegoen, Rebollo, eta pasatzen utzi du baloia. Keroren pasea zuzenean kanpora. Aber bain Britek zer ematen dion, Goiko pixka bat jetxiko da. Bi aurrelari horiek, bi aurrelari zelaian bai, baina bi aurrelari bezala ez. Ezik eta aurrelari bat, eta punta erdi bat. Eneko Romo egitezun lan Goiko beteko du. Igual gehiago iritsiko dira, Eneko Romo ondo iristen den jokalari bada, area barrura ondo iristen den jokalaria, baina Goiko pixka bat bere zena hor dago, are inguru horretan, eta hitze gehiago iritsiko dela. Solaunek igual alde hortatik arazo gehiago izango du, baina joko aldetik eta zertxoa aldatzen. Jokalari bat biziagoa eta bizitasun puntua gehiago daukana, eta batez ere gauzak garrantzitsua dez, maila tekniko ona, eta hortikan aurrea zer ematen dut. Alamo. Kontrola. Bai. Kero. Landeira.
Gorka, berritek ezkerrera Juriri. Espaldiko partez, alde batetik bestera eraman du baloi Arralununek jokatuz, ikutuz, Gorka Brit. Berriro Landeira, Castellano bakarri dago, baloia mugitzen, ikutzen hasi da etxeko taldea. Kero, buru altxatu du, erdiraketa, Markel Roblesek izeta izan da buruz kanpora, alboko sake aterako du etxeko taldeak. Katuan ja, azkeneko minutu honetan partido osoa baino gehiago ikutu dute baloia, jokalari gehiago ikutu dute erdiraketa batein baino lehenago. Eta Britekin ja beste joko bat egiten da, ez? Brit beti totzen da pixka berago, baloi hobeak ateratzen dira, eta hortikan aurrea. Luze atera du Alkaldeek, Laderok moztu du buruz. Eta Aitor Larrazabalek ere instat batean egingo du bere lehen aldaketa, Goti izango da. Baloi arriskutsua, azkenean Mendinuetak kanpora bota du alboko sake aterako du kornerretik oso gertu Real Unionek. Mugimendua solak egin du, Larrazabalen erantzuna Gotik sartuko du. Horre, Brit sartze horrek urduri ipintzen ditu jokalariak, zergatik badakite jokalari ona dela. Igual ez dago bere momentu ikonenean, igual ez duelako atea horren asmatzen, baina badakite eosin momentutan... Ondo ezagutzen dute, denok ezagutzen dugu, eta hauek gogoan izango dute arlo nagusian egindakoak. Eta horrek urduritasun puntua sortzen du eta zalantza sortzen du, eta horrek taldeari bizka bat atzera egitea ematen dio. Horre lan gehiago egin behar delako atzekaldean, eta erdiko jokalari hori, atzelari hori mundu behar zeolako gehiago. Eta da bizka bat ateratzen du, ez? Gaurko honetan, lehenengo aldiz Union oiuak, Zugu horrelakorik entzun orain arte. Hor eguzkitan dagoen. Hori, eguzkitan dagoen jendeak. Itzalean dagoena bostuz egu. Bai, itzalean dagoen jendea, kexu da arbitroarekin, epaiarekin kexu da, eta baita Rebollo Kerori egiten ari zaizkionarekin ere. Orduantxe bakarra hitzartzen da, orduantxe bakarra egiten dituzte beren uiu protesta, kritika eta bestelakoak. Eta ze bigarren zati lasaia Zuaitz Gurrutxagarentzat, Bai. Zatia nola bukatu duen ikusita. Espero genuen gehiago sartze handik Alegre bila joatea. Hori berak, bere kabuz, eta entrenatzaileak esan dara bai, pentsatzen dut. Hori esateko gauza izango dela, Juanan, aldagelan. Erasoan, Lemoa, Apraitzen erdiraketa, Jurik moztu du berriz ere Apraitz baloiarekin, aldu egin dute Lemoarrek. Gorka Brit. Falta. Mendinueta batzekien. Noraino eraman dio Mendinueta, Horreaino iritsita horre... Falta egin behar dut. Eta lehen esan komentatu duzuna egia da, ez? Zuaitzeko oso bigarren zati lasaia bizitzen ari da handikan oso joko gutxi, Apraitzen laguntza beti, bai, Alegre jasotzen duen bakoitzean, lehenengo. Eta gero aldagelean normalean antrenatzaileak esan behar dio, ez? Nola bukatuan ikusi da, bat txarteloa daukala, baina bat ez nola bukatuan, zen jokaldikin bukatuan ikusten danean, horren bila joan behar dela zergatik, hori beti baiak eta gogoan izatu dute, bat pasatu dugu, baina bigarren ez dugu pasatuko, ez? Eta oso gutxitan sartu da, gehiago da eskubi egal honetatik Alamon inguru horretatik jokatu, ez? Horretz esan dut, Iker Alegrek, esan nahi nuen, Alegrek baloi hartzen duen bakoitzean, beti lehenengoa Apraitzu aurrean. Lemoa baloiarekin. Aldaketa egiteko zain bitartean, eta zelairatzeko zain Goti, Brit, hor da Brit, ere iritsi da, baloia zapaldu ezkerrez erduratu nahi zuen, kornerra. Beste bat eta beste baloi bat hor, teiatu txortan, 3 dagoeneko. Nere hor presioan Zuaitzek gutzi egin du pasean, lagunari eman beharren Briti eman dio. Brite laguntza gutxi, oso batzean harrapatu ditulako jokalari, Real Unioneko jokalari gehienak. Eta beste korner bat, bederatzi eta bat. Baina remate bat bakarrik, Goikotxeak ez du baloia ikutzerik izan, kontuz orain kontrasoan, Lemoarentzat aukera. Rebollo, Mari Cruz. Faltari gabe kendu dio epaiaren ustez, La Cruzen pasea gero ez da batero nahi izan. Bueno, oso txarra izan da. Estanda egin du, Lemoak aulkiak. Zelaia ere, Zelaiak ez dio asko lagundu, Apraiz. Laxe da bai, Apraizek Zelaia utzi, eta Arestian aipatu moduan, Aitor Larrazabalen gaur arratsaldeko aldaketarako lehen apostua,